zer da gelditzen dizuna? Nekatuagi zaude? Ez duzu lo egin nahikorik? Ez duzu energia nahikorik? Ez duzu denbora nahikorik? Zer da gelditzen dizuna orain bertan? Ez duzu diru nahikorik? Hori da gertatzen dena? Edo gelditzen dizuna zu zara? Zu. Aitzakiak zinezgariak dira aitzakiak ematen dituztenentzat. Gelditu sentitzen duzun pena zure buruarekiko. Gelditu mundu guztiari triste zaudela kontatzen euren gupidaren bila. Noizbait Rolls Royce batean edo 6 edo 7 izarreko hotel batetan ikusi banauzu, nire bizitza gozatzen ez sentitu gelosko. Oso lan gogorra egin dut hori lortzeko. Inor ez nau lagundu, inor. Esnatu zaitez behingoz, esnatu barruan duzun piztia. Denbora heldu da, eta zure herrialdeak eta komunitateak ematen dizkizuten errekurtsoetaz abantaila hartzen hasi. Aratzoaren bat duzu zure bizitzarekin edo zure inguruarekin, zaitu hori konpontzen. Zerbait nahi baduzu, ura lortzeko ahaleginak egin behar.